herri inauteriak, iragana, ateioka. Media Bask eta Naiz Irratia. Beraz, ni alaiak asono naiz, ustaritztara naiz, ene ibilbidea aski simplea izan da, basotik landa segidan antropologiako ikasketak hasi bainituen. Tolosan beraz egin nuen lizentzia, mastera eta orain tesia egiten ari naiz. Eta zure tesian aipatzen dituzu kaskarrotak. Alor, erraiten alduzu, laburki, behar bada, lehenbiziko gauza zer diren kaskarrotak eta lapurdin, eta noiztik badiren, eta 20. mendean, behar bada, aldaketak, izan diren aldaketak ere? Bai, beraz, kaskarrotak etxez etxe ibiltzen den dantzari, musikariz eta eskelariz osatutako talde bat da, jauterietan beraz ibiltzen dena eskean eta dantzan, eta lehen aztarnak susen noizkoak diren ez da, edo obeke erraiteko noiztik egiten diren kaskarrotak, ez da, inerresa erraiteko aztarnen aldetik artxiboetan atseman behar baitira horien aipamenak, baina baditugu 18. mendeko lehen aztarn bat jadanik. Thierry Truffok eta Xabier Itzainak batez ere aztertu dituztenak. Eta gero, 20. mendean, hor, badira aldaketa batzu, pixkat ez epazten da hor eta mende horretan. Bai, beraz 20. mendean jadanik Bigarren Mundialak hortik pasa dira, eta beraz gara jartan bereziki kaskarroten praktika pixka bat galdu da, eta ustaritzen hasteko praktika honek iraundu, nahiz eta urte bat edo 2 urtez gelditu den gerla denboran, ez baitut ezan bainan garaian mutiko gazteak ziren kaskarrotak, eta orduan gerlaren ondorio zulertzen dugu aski egeski zendako ere gelditu den edo galdu ere batzuetan. Bainan Bigarren gerla mundialetik landa ustaritzen bereziki atxiki zen, eta hori Jean-Michel Giltxerrek ikertu zuen, eta beraz beri esker baditugu garai hartako deskribapen osatuenak, eta beraz badakigu ustaritzen bederen nola pasatzen ziren kaskarrotak. Barka, justu gaiteko norden, berbada Jean-Michel Giltxer, nor zen? Bera Jean-Michel Giltxer antropologo bat zen, eta bere emaztearekin, Helen Giltxerrekin, ibili dira beraz Euskal Herrian, baina ez bakarrik Euskal Herrian, Bretañan ere, adibidez, dantzari buruzko ikerketak eta kolektatzeak egiten, eta beraz liburu hainitz idatzi ditu, altxorrak direnak, eta gaur egun biziki baliatuak direnak, eta adibidez mahmuts eta simple dantzen kasuentzat ustaritzen bederen Jean-Michel Giltxerren liburu batean agertzen diren azalpenekin berpiztu ziren. Gero aipatuko ditugu neskak, neskak sartu aintzin, hori zen diaz, beraz, espaniman trompatzen. Neskak sartu aintzin, nola, erraiteko nola pasten ziren eta kaskarrotak ustaitzen? Bai, beraz, ejan bezala, Bigarren gerla mundiala eta gero iraun zuten kaskarrotek, eta gerla denboran ere bai. Baina erraiten ala Simon Teleriak berriz hartu zituela kaskarrotak pixkat bere esku, eta orduan bandera zaldatu zen. Garaian frantses banderarekin ibiltzen ziren kaskarrotak,
eta Simon Teleriarekin batera, beraz hor, gira 1959an, guti gora bera, hortik, Euskal ikurinarekin ibiltzen ziren kaskarrotak. Hori izan da lehen aldaketa bat, ondotik izan da bigarren aldaketa aski importante bat ustaritzen, 1970 hamarkadan, bazen jadanik izartxo dantzataldea 1978an osatu zena, eta diruaren eskasean ziren haien jantziak egiteko, haien dantzataldea biziarazteko, eta Simon Teleriak proposatu zuen elkarteari kaskarroten berriz hartzea. Eta beraz izan zen olako pasazio bat, pasazen beraz ez elkarte moduan antolatua zen praktika batetik elkarte mundura. Eta hor izan zen ere aldaketa biziki importante bat, lehen kaskarrotak egitean bildutako dirua parte hartzailean artean banatua baitzen. Beraz, pixkat lantxari bat bezala izaiten zen. Elkarte mundura pasatzerakoan dirua kolektiboa bilakatu da etzen norbanakoarentzat biltzen, baizik eta elkartearen biziarazteko. Beraz hor jadanik kaskarroten ekonomian, ulai jaiten albalin badut, izan zen aldaketa bat. Eta beraz ondotik beraz kaskarrotek iraundute eta beti errobiko kaskarrotak elkarteak antolaturik. Eta behar bada ere fitea egiteko, me ustaitzen bada aspaldian dinamika bat, dantzan inguruan, iauterian inguruan, Arzaro festivalaekin, eta hori dena, behar da hori ere aipatu? Bai hori da, bada dinamika biziki aberats bat ustaritzen, beraz gaur egun ezagutzen dugun Asteart gizena 1995 pentsatua eta asmatua izan zen, eta 1900 Eta hortik aintzina, beraz, gaur egun ezagutzen dugun jauteria pixka bat eraiki zen eta bere itxura hartu. Eta hori egintzen beraz Jobiko kaskarrotak elkartearekin batera. Eta 1992an sortu zen elkarte bat, garaian Herri Soinulariak izenekoa eta gaur egun Herri Soinu izenarekin ezagutzen duguna. Eta beraz, 1992 urtean Arzaro festivala sortu zen. Beraz, Arzaro festivala 3 asteko festival bat da jauterian inguruan, non kaskarrotak beraz ibiltzen diren, baina ospatzen da ere bai ostegun gizena, badatutaken gaualdian, zerkiarekin, eta berdin Asteart gizena ere hor bere lekua badu Arzaro festivala bukatzen baitu, eta beraz momentu hortan atsemaiten dira dantzariak, bai izartxo taldekoak urtean zehar dantzan ari direnak, baina ere herriari idekia den errol bat bada zirtzilena, eta hor edonork zirtzil egin lezake, eta orduan dantzan egin belaunaldi desberdinak beraz elkartzen dira momentu hortan, eta bada biztan da antzerkia ere bai, eta pertsonaiak desfilean, musikariak, gaiteroak, hor badira aktorea initz, eta beste elkartzeak ere parte hartzen dute momentu hortan. Beraz bai, Jobiko kaskarrotak eta Herri Soinuk antolatzen dute, baina hortan ere ustaritzeko beste elkarteek badute errol importante bat, eta hori biziki edera da erria osoki biziarazten baitu garai hartan. Bai, zure lana aipatzeko eta zure ikerketak, arizida tesea bat eta prestatzen, lehenbiziko gauza presentatzen alduzu pixkat orokorki zer den tesia hori, eta gero, bigarren gauza ere, hartu duzu kasu partikular bat, ustaitzen, baina bada gilean gai bat eta biziki importanta, derecho kulturarak hori da pixkat, eta nola hartu duzu bide hori pixkat zure tesia egiteko? Bai hori da, beraz, nik egiten du deitzen dena zifr-tesia bat, hori da, beraz, empleadore batentzat egiten den tesilan bat, beraz, ene kasuan Euskal Kultur Erakundearekin egiten dut, eta emana izan zitzaidan gaia zen kultura eskubideak eta sorkuntza artistikoak Euskal Herrian aztertzea.
Jakin behar da, kultura eskubideak oinarrizko giza eskubideak direla, parte hartze kulturala bermatzen dutenak, eta beraz nozio juridiko bat da, argiki, baina politikoa ere bai. Eta ene hastapeneko galdera zen nola egin azkenean Nazio Batuen erakundean pentsatua den, formalizatua den eskubide hori aztertzeko Euskal Herrian. Eta galdera horiekin ibiltzen nintzela, agertu zen momentu hortan nesken integratzeko proiektua ustaritzeko kaskarrotetan. Batzuek erraiten baitzuten, eien eskubidea zela kaskarrotetan parte hartzea. Neska izan eta ukan eskubide hori, dantzatzeko eskubidea. Beste batzuek parean erraiten zutelarik eien eskubidea zela, haien tradizio hori den bezala atxikitzea eta ez aldatzea. Eta beraz, hor, iduritzen zautan bazela zerbait jokoan azkenean. Alde batetik baditugu genero eskubideak eta diskriminazioak, eta bestaldetik tradizioarekiko dugun ahemana hor galdezkatua zen. Beraz, ene ikerketarekin ez noa erraitera zuek arrazoin duzue, edo zuek ez dut olakurik egiten. Ni noa ikertzera nola iristen giren arrazoinamendu horietara, eta zer gertatzen da, orduan praktikan, tradizioan, alako galderak sartzen direlarik. Eta nola eragileek kudeatzen duten azkenean problematika hori. Nola egin elgarrekin horren konpontzeko. Eta beraz, ustaritzeko kaskarrotetan erabaki zen neskak sartzea, eta hor nik atseman nuen interesgarria zela kasu hori aztertzea emazten eskubideak galdezkatzeko parte hartze kulturalaren ikuspuntutik. Bada zerbait berezia ere, zure lanean, zentazu badituzu bikasketak aktore bezala, dantzari bezala, parte hartzen duzu, eta ondoan bizten da ikerzale gisa ere. Donc, bikasketa hori ukaitia, berezia da ere zure lanean? Bai, hori da, ez dut ezan, ene burua orkestu dudalarik, baina nostarista janaiz eta 6 urte ditu danetik izartxo dantzataldean dantza egiten dut. Mostura tipi bat egin nuen ene ikasketa denboran, baina itzuli nintzen ondotik eta gertatu da 2 urte edo urte bat berantago, ez dakitsusen COVID garaia hortik pasa baita, proiektu hori iritsi zela. Beraz, eragilea naiz eta barnetik bizi izan dudan historia da ere, ez baititut sekulan ene erriko kaskarrotak egin, bai egin ditut Larrisuron eta Luuson musikari bezala, baina dantzari bezala energian ez zitzaidan sekulan gertatu, eta beraz nik beti argazkiak hartzen dituen, edo etxean errezibitzen, edo beste rol bat nuen. Eta beraz, ene posizionamenduarekiko ikerle gisa, biziki interesgarria da antropologian badugulako lan metodo bat, deitzen dena behaketa parte hartzailea, eta metodologia honekin, edo metodologia honen helburua izaiten da komunitatearekin batera praktikak, bizipenak, egunerokoak azkenean bizitzea. Hori da, barnetik bizitzea, trukatzea, albezain bat urbil izaitea, eta pixkat buruan dugun eredutik ateratzea beste zerbaiten deskubritzeko. Eta beraz, enetzat biziki interesgarria zen, zenta alde batetik erritarra izanki jadanik barne nintzen, baina bestaldetik neska emazte gorputz batean izanez ez niz sekulan kaskarrota izan, eta horren ondorioz kanpotik pixka bat bizitzen dituen kaskarrotak, eta egin dut olako integratze prozesua besteekin batera. Eta kaskarrotak deskubritu ditut barnetik beste dantzari batzuekin batera. Eta hor, beraz, enetzat, baziren bi ikuspundu bateragarriak zirenak, eta elikatzen zutenak gogoetak, eta gibeltzeak ere hartzeko
aukera emaiten zidana. Beraz, antropologian bada alako metodo bat, eta hori gehitu dizkiot beste ikerketa metodo batzu, egan nahi behitu elkarrizketa erdibideratuak, hor egin ditutan dana bat, egin arazi dizkiet ere gaur egungo kaskarrotei haien kaskarrot ibilbidea, mapetan, ikusteko haiek nola errepresentatzen zuten egan ibilbidea, nola hortaz horretzen diren, ze memorio edo ze jakintza aktibatzen duen kaskarroten egitea. Eta hor, ukan dituzu sorpresak, berbada? Bai, sorpresa biziki politak. Ari naiz buru belarri horren aztertzen azken garaietan, beraz, emaitzak hola zein diren ezin dizkizutean, baina iruzpalau hilabeteren buruan ukanen ditut begipean dudarik gabe, baina erraiten aludana da azkenean anekdota hainitz sortzen direla kaskarroten garaian, eta etxeer edo erriko lekuer lotzen direnak. Eta adibide bat emaiteko, etxe batzuer izen goitiak emaiten zaizkie, adibidez, bista polita. Emaiten da ezaugarri bat, izaiten ala agerari lotua, izaiten ala momentuari, izaiten ala txiste bat lotua, baina egiten da alako jakintza sensible bat, azkenean egiarena momentu hortan biziki importantea dena. Eta mapa horiek egiterakoan oartu naiz bazela jakintza mankomun bat, izan neska edo mutiko, leku batzuek badute bergarrantzia, eta beste leku batzuek aldiz badute jakintza berezi bat irabazten dena esperientziarekin. Kaskarrotak ez badituzu egiten, jakintza hori ez duzu kanen. Eta hor ikusten da beraz nola parte hartze kultural batek ekartzen alduen ere herriaren jakintza berezi bat, ezagupen berezi bat, eta nola genero bere izketak, eta orduan esken ez parte hartzeak orain arte, jakintza eskas bat ondorioztatzen zuela herriarekiko kaskarrot taldeak partekatzen zuena. Ikerketak egiteko behar dira arxibak ere, ze arxiba mota bariatzen duzu pixkat eta zure lana egiteko, eta uste dut filma bat ere ari zera prestatzen? Bai hori da, beraz filma izaiten da ene beste lan metodo bat, ez dudana aipatu mapa eta elkarrizketak eta beak eta parte hartzailea aipatzerakoan. Beraz filma heldu da gogo batetik, azkenean parte hartze kultura eskubideetan biziki formalizatua bezala gertzen baita, eskubideak dira, beraz lege artikuluak, politikoki ere bai entzuten diren diskurtsoetan parte hartze kulturala zer den ez da beti zehazki aipatua, eta filmaren helburua izaiten da orduan parte hartze kulturalaren azterketa sensible bat egitea. Erakustea nola parte hartze kulturala ez den bakarrik egun batez kanpora joitea kaskarrot kostumetan eta egun bakar batean jokatzen den zerbait, baizik eta aintzinetik egiten diren desmartxak guziak. Egan nahi baitu gogo eta momentuak, josketa momentuak, kantu momentuak, irri momentuak, dantzatzeko, transmititzeko momentu horiek. Eta filma horrek pixkat hori guziaren erakusteko helburua du. Beraz hori izaiten da filmaren aletik eta badu ere ikerketaren partekatzeko helburua. Eta artxiboen aletik, bai, artxiboak baliatzen ditut, beraz ene kasuan gehiago artxibo urbilak baliatzen ditut. Ez baitut hainbeste ikuspundu historikoa aztertzen, jadanik Thierry Truffaut, Jean-Michel Gilcher eta Xabier Itzainak biziki untsa egin duten lan bat delako eta ene gaia gorkoan oinarritzen baita batez ere, baina beraz aldizkarietan agertutako artikuluak baliatzen ditut, eta bada artxibo bat, bideo artxibo bat biziki interesgarria dena. Ze urtetakoa? Jean-Baptiste Irribarrenek filmaturik 1927an Herri Soinu elkarteak bildu zuen maiztegi familia
esker, eta eskertzen dut familia hori eskuragarri emanik artxibo hau, eta hori ikus dezako ez ere bai Euskal Kultura Erakundearen webgunean soka erakusketari zuzendutako partean, eta artxibo hortan beraz ikusten dira 1927ko kaskajotak ustaritzen, miarritzen, eta ganisak ere agertzen dira. Beraz ganisak jauteriz egiten zen beste praktika bat da, berdin eskean ibiltzen ziren etxez-etxe, beste jantzi batzuekin. Ahuntz galdu den praktika bat da, edo praktika bat zen, iaz 2024an berpiztu baitituzte ganisak errobiko kaskarrotak elkartearekin, eta eraitzeko plazan, eraitze ustaritzeko auzo bat da, eman zituzten. Alors, justuki, ustaitza aipatzeko, izan da 2023an, azken egian neskak sartu diren kaskarrotetan. Alors, zendako hainbeste berant, eta izan dira erresistentziak, nola pasatu da historikoki? Bai, beraz, nek bildu ditudan, nekukotasunetan, izan zen lehen... Zakit esperimentazio deitzen aldenez, helburua ez baitzen, baitez badan esken integratzea momentu hortan, baina gertatu zen urte batez mutiko eskasean izaitea, eta beraz neska gazte bat eman zuten eskelari bezala, maskaturik orduan, eta ibili zen kaskarrot taldearekin. Barkatu, ze urtetan zen hori barakizu? Beraz, urte susena ez dut lortu biltzen, baina hori izan behar zen duela 30 urte, 35 urte, hor inguru. Baina data zehatza maleruski ez dut. Eta lekukotasun batek bereziki kondatzen du etxe batean biziki gaizki pasa zela, ikusi zutenean neska bat bazela kaskarrotetan, eta kaskarrotak hola utzi zituztela, egun hortan, eta ez zutela horren esperientzia berriz errepikatu nahi, ohartuz erritar bat zuentzat biziki importantea zela mutikoak izaitea kaskarrot taldean. Galdera hori ez da pausatu musikarientzat, hori askintesgarria da erraitea. Musikarietan emazte bat baita aspalitik, hor gira 1990 hamarkadan, jadanik hor bazen emazte musikari bat, eta horrekiko etzen galdera pausatu, batek jandidanez ez baitzen auturik ere, musikariak behar ziren, erriko musikariak eta ala gertatu zen, baina errol horrekiko hasteko etzen problemarik izan. Eskelari eta kaskarrot erroletan aldiz bai agertu zen, beraz kondatu dudan anekdota horrekin, eta berantago ere, beraz duela 25 urte dantza taldetik, dantza taldeko neskek aldarrikatu zuten kaskarrotetan parte hartzeko eskubidea. Ejan behar da neska guziak ez zirela baitez bada talde horren barnean, baina izan zen lehen aldarrikapen argi bat, eta etzen ibili, eta orduan garai hartako neskak erabaki zuten ez gehiago sukaldatzea. Garai hartan kaskarrotentzat sukaldatzen baitzen, bazkaria prestatzen zitzaien, eta urte hortik aintzina gelditu zen, beraz, sukaldatzea, baina egon zena zen bazkaria ekartzea Baionara adibidez. 2000 urteetan berdin, urte horietatik goiti irregularki izan zen aldarrikapena, biltzar nagusietan aipatua, baina etzen gauzatu. 2012an izan zen alako proiektu bat, buruz behera dantza sorkuntzarekin, Arantxalan dantzariari manatua izan zitzaiona garaian, eta bazen beraz proiektu horrekin pixka bat neskei leku berezi baten emaiteko helburua, kaskarrotetan sartu ordez, beste proiektu bat, sorkuntza proiektu bat proposatua izan zitzaien, ez dena ibili, eta bildu dut gaur egungo lekukotasun batean
justuki ez beste zerbaiten sortzeko beharra, baizik eta kaskajotetan parte hartzeko eskubide hutsa. Biak bere historik hasteko importantea baitzen. Eta piskat horren espikatzeko bada ere tradizioarekiko dugun errepresentazioa. Jan behar da mila bederatzen edo ogoi-garren mendean zehar orokorrean eta bereziki 70 markada horietan izan dela mugimendu azkar bat, ohituren atxikitzeko, mantentzeko, heldu da ere euskararen salbatze edo biziarazte prozesuarekin batera, eta beraz bazen jadanik logika hori non praktikak mantendu behar ziren eta biziarazi. Eta biziarazte horrekin izan da ere alako ideia bat nun gauzak ez ziren baitez bada aldatu behar edo ez usuki. Aldaketa batzu onartuak ziren, beste batzu ez zirelarik onartuak. Eta hori, ene lanean aski interesgarria da, analizatzea nola aldaketa batzu onartzen diren, egan nahi batu haidibidez lehen mutiko gazteak zirela, ezkonduak ez zirenak, baina aski fite ezkonduak baziren ere kaskajotetan parte hartzen zuten, edo horrek ez zuen gehiago arazurik pausatzen hasteko, eta hori ez da izan adibidez aldaketa galdezkatu edo ez da. Ez da izan borrokaik hortan ez, bat ere. Edo nik dakidanez hasteko ez da izan. Beraz hori ere interesgarria da azpimarratzea, aldaketa guziek ez dutela ber ondorioa eta ber eztabaida sortzen. Eta interesgarria da ere orduan ohartzea emazteen integratzeari lotua dela batez ere eztabaida eta zendako hori bereziki. Eta ejan behar da ere UNESCO-ren ondare imaterialari buruzko hitzarmena izan zela 2003an eta horrekin heldu zen justuki ohituren edo salbatzeko edo biziarazteko prozesu bat, inventario fitxekin gauzatu zena. Eta hor, berdin, nik entzundot, orainik berriki, joan den urtean entzundot, orain neskak sartu direla kaskajotetan, kaskajotak ezingo dira UNESCO-ren zerrendetan sartu. Eta hori biziki interesgarria atseman dut, UNESCO-k beti bere praktikak oinarrizko eskubideen ikuspundotik ikusten baititu, eta kultura eskubideetatik ere bai. Eta beraz, oinarrizko eskubideen ikuspundotik arituz, heldu da emazten diskriminazio batetara, eta alderantziz izaiten da. UNESCO-rentzat importantea da emazteek behar duten lekua, edo nahi duten lekua ukan dezaten praktika kulturaletan. Beraz hor, interesgarria da ikustean olako ondareari lotutako tresna importante bat, heldu den gure terrenora eta eskalak pasatuz nola pixkat moldatua izaiten alden. Eta hori lotua interesatuak balin bazizte, bada ere 2018an Thierry Truffok eta Euskal Kultura Erakundeak gauzatu zuten inventario fitxa, irakurgai dena hor ere Euskal Kultura Erakundearen webgunean, eta hor lapurdin egiten diren kaskajotei buruz informazio hainitz badira eta biziki interesgarria da fitxa hori. Alor, diaz neskak sartu dira, beraz, ustaitzen, eta biztanda badira ondorio konkretuak, izan dira dantza berriak, jantzi berriak, ez dakit ibilbide berri bat, uste dutenen nola pasatu da konkretuki? Bai, beraz, 2022ko Errobiko Kaskajotak elkartearen biltzar nagusian bozkatua izan zen neskentzat kaskajot proiektu bat sortzea, eta hortik ideki zen lantalde bat, elkartetik edo nork bere izena emaiten alzuen talde hortan, eta talde honek eraman zuen beraz lan hortan 19 edo 20 bat pertsona ziren gogoetan aritu direnak, eta askifite erabaki zen orduan kaskarot mixtoak egitea,
askifite erran ordez, segidan erran behar nuke izan zela lehen erabakia. Eta hortik hasi ziren, edo hasi ginen, obeki erraiteko, galdezkatzen zein izan behar ziren integratze prozesu horren erabakiak. Beraz, erabaki bat izaiten altzen, hor ziren jantziak berriz ezartzea, eta ez aldaketa edo sorkuntza berezirik ekartzea. Baina bazen ala ere aldaketa honen azpimarratzeko gogo bat, zentzuduna zena, eta ustaritzeko kaskajoteen historian ziren elementuak berriz hartzea. Beraz, hor ikerketa lan bat abiatu zen, hor ere aipatu ditudan ikerleen idatzietan eta ideietan oinarrituz, Xabier Hitzainarekin bildu ginen ere ukaiteko bai bere jakitatearen berri, eta beraz erabaki zen dantza berri bat sortzea, jantzi berri bat sortzea, kantu berri bat ere, ustaritzen ez baita egiten beste herri batzuetan bezala kanturik eskertzeko, eta edo galde egiteko etxera sartzeko, eta beraz erabaki zen kantu bat egitea, musika berri bat ere dantza berriarekin aritzeko, eta ibilbide berri bat hori heldu baitzen dantzari kopuruaren emendatze importantearekin. Azkenean, 8, 12 edo 16 dantzariz osatu talde batetik pasatzen ginelako 40 dantzari talde batetara, eta ezin ginen gehiago sartu 40naka etxeetan. Beraz, erabaki zen 2 ibilbide sortzea, eta 2 ibilbide horien pentsatzeko azkenean kaskajoten ejola berriz galdezkatu zen, eta horrekin badala ere partekatze momentu bat egiarekin, joaitea etxeen gana, joaitea erritaren gana momentu baten partekatzea, irria, pesta, dantza, momentu biziki alaiak baitira azkenean kaskajotetan partekatzen direnak. Eta beraz, auzo berri batzuetara joan ginen urri esker, bi talde izanez, beti atxikiz momentu batzu non bi taldeak elkartzen ziren. Beraz, etxe batzu prest ziren taldea osotasunean errezibitzeko, eta badira beti plaza hartzeak, biziki importanteak direnak kaskajotetan, non bi taldeak elkartzen ziren. Lehenbiziko urte hori aipatzeko, nola pasatu da lehenik eta nesken aldetik, nola bizi ukan dute, eta gero biztanleen aldetik ere ustaiztarrak nola bizi ukan dute lehenbiziko urte hori. Beraz, nik bildutako lekukotasunetan nesken aldetik zoriona, uste dut, aipatzen aldela, haien lagunekin azkenean partekatzen zuten momentu bat baitzen, azkenean kaskaroten egitea, haien adinekoekin, batzutan ere haien anaiekin, hene kasua da adibidez, lehen aldikoen anaiarekin kaskarotak bizi baititut. Beraz, bada alako emozio bat, sortzen dena partekatze momentu honi lotua dena, prozesu kaskajotetan sartzeko prozesu honetan izan den sorkuntza guzietan ere parte harturik, lana eramanik, dena taldetik pentsaturik, kolektiboki, horrek ere ekartzen du bai jakitate aman komun bat, baina ere gure herriko praktika kulturalean barnetik pentsatzeko, gogoetatzeko, erabakiak hartzeko eta sortzeko aukera, beraz hori biziki estimatua izan da denen partetik uste dut. Eta herriaren aldetik oroak biziki ontsa pasa da, herritar hainitzek hori itxoiten zuten bakarrik,
eientzat importantea zen, eta etxe batzuek berriz ideki dute ere nesken integratzearen ondorioz, orain arte erabaki baitzuten estea, justuki, ez baitziren ados egiten zenarekin, eta orduan ez zuten gehiago taldea errezibitzen gara horietan. Baina egia da ere batzuentzat ez dela hain nola egan, hain egesa izan, batzuek ez dute baita ezpada behar ikuspundua hori buruz, eta baina ez da izan alako kalapitarik eta uruak dena ontsa pasatu da. Eta aipatzeko egoara Lapurdin, emazteak sartu ziren, aspaldian ez dakit noiztik, beste errietan, eta fite, nola pasatu zen piskat eta orokorki Lapurdin. Bai, erri bakoitzak badu bere historia kaskajotekiko, eta errandudan bezala, erri hainitzetan ez ziren gehiago egiten kaskajotak. Orduan, kaskajotak berpiztu direlarik halako errietan ez da hainbeste ez da baidarik izan dantza taldea mutiko eta neskaz osatua zen, eta behildotik segitzeko kaskajotetan aritzea etzen alako ez da baidarik azkenean. Eta sortu zen jantzi bat, hori Claude Dirureta Goiena eta Thierry Truffok asmatu zuten berdin lapurtar dantzarien argazki batzuetan oinarrituz sortu zen jantzi bat, eta gero erri bakoitzak pixkat hortan oinarriturik egin zuen berea. Beraz, erri horietan ez dain beste eztabaidarik izan, eta nesken integratzeak kaskajotetan naturalki egin dela ejan dezaket. Beste erri batzuetan ez da baita ezpada ala izan, adibidez Azparnen 2004an sartu ziren neskak, hor ohitura aixe gehiago atxiki baitzen Azparneko errian, eta erritarrek bazuten horren memorioa, bazuten horrekiko atxikimendu bat, harreman bat, eta hor adibidez galdezkatu zen ere nesken lekoa. Beraz, erri bakoitzak bere ukan duen historiarekin, eta errian duen indarrekin, eta memoriarekin ere egin den gauza bat da, prozesu bat da. Eta behar bada orokorki ez baita ezpada kaskajotetan, ikusten duzulaik eta Ipar Eskolegian iauteriak, orokorki nola ikusten duzu, behar bada nesken lekia egun piskatzaila da galdera hori, ez dakit? Bai, piskatzaila da. Gaita, pentsatu behar dut. Izan da aldaketa handi bat adibidez ustaitzen, ez dakit beste izan da olakoik eta ez baita ezpada kaskagotetan, egan nahi dut eta iauteren denboran, edo ez dakit, baduzu txemplu bat, edo bat ere, behar bada ez dakit. Bai, izan jauterietan edo nik orokorkeago errango nuke dantzaren munduan neskaren lekua, emazten lekua gaur egun biziki pentsatzen ari den zerbait da. Horri buruz oiek jarra olazak eraman duen lana zoragarria da, eta horrek pentsatzeko ate hainitz ideki ditu. Euskal dantza gaur egun oraindik generoaren binaritate modu batean pentsatua delako, egan nahi baitu mutikoak alde batetik eta neskak alde batetik. Eta hortan sartzen gira aski generoari lotutako estereotipoetan, eta dantzaren ezaugarriak hori lotzen dira, eta ez dut berriz oiek jarra olazaren tesia berriz eginen, baina bere liburua olkatzen dizuet, argiki hori buruz gehiago jakin nahi baduzue. Baina hortan bada zerbait jokoan azkenean, nola genero bereizketa honek estereotipo batzu bermatzen dituen, eta bakoitzari leku
identifikatu eta definitu batetara eramaiten duen horrek dituen ondorio guziekin eta diskriminazioekin batera. Eta orduan gaur egun uste dut badela galdezkatze orokor bat gure jendartean, biziki interesgarria dena eta hor bai kolektiboki pentsatzen dugun zerbait da eta bai talde tipiagoetan, dantza talde bakoitzak egiten duen bere ibilbideak ekartzen du gogoeta berri bat genero bereizketa horri buruz eta orokorrean emazteen eskubideak buruz. Herri inauteriak, iragana, ate joka. Media Bask eta Naiz Irratia. Euroeskualdeak finantzatua.